Lehenengo Gipuzkoako derbia zen, partio oso horra, genekin ritmo oso altuaz jolastuko genula. Eta, bueno, partio ondo hasi da, irabazten jarria bat eta huts. Gero, penalti baten bidez buelta eman dio partidari, galtzen jarri geha. Eta gero, bigarren zatia, saiatu geha, era guztietan saiatu geha. Beraien helburu gure ezberdina dira, eta, puntua gutzako ondo tortzea egu, egia esan. Adibidez, bigarren zatiaren amaieran, beraiek atezain jokalari atera dute, zuek ere presten duten? Bai, jarri de bola pixkat engainatzeko, zeite zuen beraiek, baina, beraiek atera due, beraiek arriskatu due. Beraien helburua txapelketa irabaztea da. Eta, ondo defenditu dugu. Saiatu gara aukeratxo bat ateatzen un gola sartzeko eta partio eramateko, baina, azkenen empatea eta, pozik. Genekin, oso talde potentea dela, presupuesto importante batekin, kanpotarrekin, eta oizko txapelduna dira. Horrekin dena esaten da. Oso ritmo altua imprimitzen dutena eta oso ondo aguantatu dugu egia esan. Debagarrena lehen urteko txapelduna da, eta txapeldun bati eskatzen zaiona urtero txapeldun gehatzea. Eta egia deno jun behar dela partidu guztik irabaztea, baina olako talde batek beti beharra handigo izateu. Faiatu ezkio setxun beste talde batek harrapatzen dulako. Ekipo hauek beste liga baten daude, eta horrek ez du esan nahi, partidu guztietan tope jun behar ez deunik, eta gaur demostratua gure etxen partidu serio bat iken deunuen, eoztoinen kontra puntu gatea, irabazteko aukera daukagula. Bai, baina sensazioa ez dakit egia da, nik uste orokorren partidun egia berek jokalari oso teknikoa dauzkatela, partidun osotasunen nik uste gainetik egon gehala. Eta txarra izan da, partidun hasieran irabazten jarriagatik gehienen atzetu joan gehala, baina nik uste bigarren zatia oso nagusi izan gehala eta baliteke zerbait gehiago merezire izatea. Egia esan oso ondo ikusi taldea, hasieratik oso partidu gorra eta indartsua hasi dugu, oso serioa, eta hasieratik bukeraino. Nik uste hau izan dela aurtengo demoraldi main deun partiduik oso ona kompletona eta 40 minutuetan kompetitibok izan gela. Hurrengo oso partido zaila daukeu, zierbenagoaz, oso talde potentea, gaina kopa jolasten aritu dira eta lehenengo mailako talde bat eliminatu due. Eta, neke hoi nabaritzen zaien da emaitzon bat ekartze duen etxea.